Hamabost zauri, Karmele Jaio. Zauri kronikoak. Ez dio sekula barkatuko. 3 hilabete pasatu dira Santik olatzen ahotsa azkenekoz entzun zuenetik. Telefonoaren erantzun gailuan utzi zion mezua 5 aldiz entzun zuen egun hartan. Lehenengoan dardarka hasi zitzaizkion Espainiak, eta mezua entzun zuen hurrengo 4 aldietan malkoak atera zitzaizkion begietatik, etengabe. Ez dio sekula barkatuko. Nola barkatuko dio bada aurpegia erakutsi gabe albotik ihes egin zion emakume koldarrari, bere gauza guztiak etxetik eraman eta hutsunea sentiarazi zionari? Ez du barkamenik merezi. Erantzungailuan utzitako mezuan ere gezurra esan zuela ondo daki Santik. Ez du sinesten bakarrik egoteko gogoa sentitu eta amarengana joan behar zuenik. Gezur hutsa zen hori ere. Une honetan, olatzen gerri biluzia laztantzen nor egongo den asmatzeko saiakera egin du, baina ez du gehiegi ahalegindu nahi izan. Aurpegi bat ez, 6 aurpegi ezagun baino gehiago etorri baitzaizkio burura. Bere lagunak, olatzenak, bulegokoak, bere inguruan zituen gizon guztien aurpegiak etorri zaizkio gogora, eta une honetan haren bularra laztantzen ari dena horietako edozein izan daitekeela sentitu du. Egongelako paretan itsatsita dagoen egutegiak erakusten dio 3 hilabete igaro direla ordutik. 3 hilabete dira goizetan ohean dagoenean esnatu nahi ez duela. 3 hilabete dira gauetan sofan etzanda dagoenean Santik ez duela lo egitera joan nahi. Ez du ohearen ezkerraldeko hutsunea ikusi nahi, eta alde hartara begiratu gabe sartzen da ohera gauero. Ez du olatzek erantzungailuan utzitako mezua ezabatu. Hura 5 aldiz entzun ostean ez du berriz entzun nahi izan. Ordutik, eko hutsunera begiratzen ez duen bezala, ez du telefonoarentzako begirik. Azken egunetan, burua ur zikinetik ateratzeko gai izango dela pentsatzera heldu da une batez Santi. Pasaden astean pelikula bat ikusten zegoela barrealgara batek irten zion barru-barrutik, eta ordutik gainean zuen zama arindu zaiola sentitu du. Baina gaur, sukaldeko tiradera irekitzerakoan, sardexka eta koilara artean galdutako post-it hori bat aurkitu duenean, haginak estutu egin zaizkio bat-batean eta masailezurra gogortu. Erosketako zerrenda bata, olatzeko hitz borobilez idatzia, eta berriz sentitu du xama, bizkar gainean. Oharra amorruz apurtu aurretik, Santik ezin izan du ura usaintzeko desioak kontrolatu. Sudurreraino eraman du eta tintxa usaina zabeleraino iritsi zaio. Olatz ikusi du orduan sukaldeko mahai gainean nota idazten. Orain alboan duen aulkian eserita. Hanka bat goian, bestea lurrean, beti egiten zuen legez, eta boligrafoaren goiko botoia klik-klik etengabe zapalduz. Paper puzketak
zakarrontzira bota ditu eta kafearen borrarekin nahaztuta ikusi dituenean, paparrean eztutasuna sentitu du eta kolpe zakar batez itxi du zakarrontziko txokoaren atea. Buelta eman eta hatz koskorrekin jo du mahai gainean. Min hartu du eta puta oikatu du bere barnean. Zamatik ahotsik atera gabe. Ez dio sekula barkatuko. Ahaztu egingo du, noski. Aurrean belauniko jartzen bezaio ere ez dio barkatuko, pentsatu du, eta sofan etxandan. Telebistatik ateratzen diren argi zuriei begira dagoela. Gizon batekin imaginatu du olatz, barrezka. Gizonaren aurpegia aldatuz doa bere irudimenean. Batzuetan, olatzen bulegoko Ander da. Bestean, Amaia bere lagun onenaren zenarra. Bestetan, bankuetxeko gizona. Paretan dagoen egutegia irribarre batez oparitu ziona. Eta olatzen barre algara bakoitzak sendaezina den zulo bat ireki dio bularrean. Benetako zuloak dira. Inoiz sendatuko ez direnak, kronikoak. Halako batean, zerrailaren hotsa entzun du, burua izoztu zaiola sentitu du eta bihotza gelditu. Salto batez jaiki da sofatik eta tente geratu da gelaren erdian, alfonbraren gainean, aurrera edo atzera egin asmatu ezinik. Olatz agertu da bere aurrean, negar batean. Adatz beltza bustirik lurrera begira. Euria ari du kalean. Barkatu, esan dio begietara begiratu gabe, zotzinka. Santi urreratu egin zaio. Kokotxean eskua jarriz burua altxatu dio eta haren begi argiak gorrituta ikusi dituenean bere paparrera bultzatu du olatzen burua esku zabalekin. Zutik daude biak, bata besteari josita bezala. Olatzen burua altxatu du eta berriz eskatu dio barkatzeko, oraingoan begiekin bakarrik. Santik orduan musua eman dio, musu gazia, eta lasai egoteko esan dio, barkatzen diola. Hau ere itxik gabe esan dio, bere aurpegian marraztu den irribarre dardartiarekin. Bata besteari lotuta daude, zutik, negarrez biak, eta olatzen adatz beltza behin eta berriz laztantzen duen bitartean, paretari begiratu geratu da Santi. Bertan itsatsita dagoen egutegiari emakume hura barkatuko duen eguna inoiz helduko den galdezka bezala.